Ez beraiek ez dute nahi baloia beti jokatu, nahi dute baloia luze ipini, eta Atletiken atzelari bizkarra horretan jokatu. Rico, jokaldia egiten saiatu da berriro joan egin zaio, ezin asmatu. Ateko sakea Atletiken alde. Hor da Miguel Ángel Álvarez Tomé. Villanueva. Golpe hona. Zuzena gaina. Eta planta ere bai, Haundia da. Luzea. Bai. Esku luzea baita ere. Geni. Herrera joan da. Igor Martínez. Dituro atezainak urrundu behar izan du, baloia kanpora bota du. Albotik aterako du Luis de la Fuentek zuzentzen duen Bilbao Athleticek. Eko Bobedak aterako du. Luze eta Casares, Ibon, Oscar Martínez. Azkenean Quintanillak eraman du baloia. Iban Malonek moztu baloia kanpora berriro alboko sakea. Etxekoen alde. Bóveda. Luze baloia area ingurura, hortzen Urko bera ez da iritsi, Geni. Falta Bilbao Athleticek. Zergatik pitatzen diren falta inokitzu protestarik egiten baloi batera leia bat dagoenean kontaktuat derrigorrezkoa da. Irutzea ditor ondo sartzen direla, ez dala inor june zertxore egitera. Jendeari da presio handi egiten epaiari eta inguru hiletan askotan jendearen aburuz ematen du hartzen ditula erabakiak. Casaresek baloiore ikutzea lortu du, baina azkenean Villanuevari iritsi zaio. Atezainak aterako du berriro Luze. Esandakoa ez, zelai erdian joko gutxi. Baloi luze asko. Oscar Martínez, Quintanilla. Faltarik ez egiteko zioen horren entrenatzaileak. Bizkaitarrak berreskuratu dute Igor Martínezen jokaldia, baloi alde batetik bestera araman hain zuten etxekoek. Sabori etzaio iritsi. Nik uste dek gehiago irikita okon behar zuela, ez itxi eginda, eta itxi denean reakzioak denbora gutxiago. Zemata gehiago zabaldu, aukera hobea pasea egiteko. Gaur ikusi bakarrik ez, ikusi eta entzun egiten dugu. Álvarez Tomé, Alaveseko entrenatzailea, ikusgarri aulkian. Beti bezala. Ez dakik joan zen astean lasaia egongo zen, 7-1 Seguro ez ez. Orduan ere ez. Falta Igor Martínezi egin diote orain. Etxebarria eta Santa Maria bi zentralak gora, berehala. Eta atzean geratzen dira Albizua eta Bóveda. Azkar atera du. Baloia berriro etxekoentzat. Bóveda goian ipiniz. Malon, Urko bera gainean. Kornerra eskatzen ari dira, baina ez epaileak ateko sakea izan dela. Diturok jarriko du baloia jokoan. 3 minutu terdi lehen zatia bukatzeko Lezaman, goli gabe. Non dira aukerak, batez ere Alavesek izan dituenak ez. Atletikek egin duena da azkenean kornerretik eta Igor Martínezen jaurtiketa bat. Falta Alainari. Alaina txarteleske. Ander Alainak berak aterako du falta.
Atento, Morcillo. Atento, Morcillo. Ordalaina, baloia gora, Genik ikutu du buruz, Morcillorentzat, Casaresen keinua. Sekulako zulua egin du. Kontrasoan urte nahi zuen Bilbao Athleticek eta hala da bai. Eta ze nahi zuen egiten. Lau bost gauza batera. Kinu bat egitea nahi zuela, aberezkin egiten zuen horrekin, da lurrea jodula eta zulua, kateatuta gehatu da. Albizua. Herrikok ikutu du, albotik aterako du Albizuak. Esia nagusi gaurrean, bitalde antzeko jokoa egiten ari dira. Garrantzi gehiago ematen diote gaur jokatu baino gehiago presioari. Presio horrek ematen dizkion baloi horiekin azkar jokatu eta azkar bukatu. Ikusten da, entzuten da, ez? Korrera, besterik ez du esaten. Baloia berreskuratzen duenean Alabesek, goikoek badakite zer egin behar duten. Mugimendua, korrika hasi, baloi luze hoien bila. Morcillo indartxu sartu da. Gutierrez, Urko berak eraman du. Ara. Gauza oso itxusia egin du Urko berak. Ibon Gutierrezek baloia kendu dio. Orain Bobedak botadu kanpora, alboko sake Alabesi eman dio epaileak. Eta aurrekoa, bai, orain Bobedari agian falta egin diote. Eta orain txartela Jon Moiari protesta egiteagatik. Ikusten dugun aurreko jokaldia, Urko berak baloia galdu duenean, Ibon Gutierrezek kendu dionean, lurrera joan denean, haze ostika da, bidali duen gora Urko berak oso itxusi. Oin induna, Moiak ere, inoso, ez? Protesta bat egitea. Aukera, errematea Villanueva oso ondo geratu doaze aukera izan duen Salcedok. Alboko sake batetik iritsi da aukera ona berriro Genik ikututako baloia oso ona izan da, bakarrik geratu da, Angelu gutxi. Eta atezainak oso ondo itxi dio bidea Salcedori. Casares eta Bobeda, Urko bera, Leian, Geniren pasea, Casares eta Bobeda berriro area barruan, azkenean kanpora bota berri izan du Eneko Bobedak. Sufritzen, oin atleti. Bai. Sufritzen. Ez zegoen jokoz kanpo ez du ematen behintzat. Ez. Horre, Salceo indarra ematea jonda. Eskubiarekin. Atzea da, ikusko tapatzen. Golan Villanueva urrun. Aldaratzea tat, ipirra. Buru altxatu du. Asguretan buruz. Giro honi don. Baka kontokeneko baina kaldu abesek. Roga militarria dagoeneko. Goldak egin duen. Biabatik. Duationi. Eta kasean, du kanpora. Kekuzakatza. Zena tonto abesek digez, baina aukera handi du. Ate baloia gora nora dijo ezaina. Gutierrezek rizor. Eta ze sarritzik. Benateko sarritiko. Enentzam. Atletik utx. Berrogos minutira azertatzen den bigarrez zaten. Gero arte.